Belateko tuneleko obren adjudikazioan presio politikorik ez zela izan ondorioztatu dute EH Bilduk, PSNek eta Zurekin Nafarroak. Lurraldeko Parlamentuko ikerketa batzordeak proiektu horren kontratazio maileko 8 kideen adierazpenak jaso ditu azken asteotan eta guztiek berretsi dute tunela bikoizteko lanen adjudikazioan presiorik jaso ez zutela. 2023ko udaberrian hasitako adjudikazio prozesu hura urte amaierara arte luzatu zuten eta hilabete horietan azaleratu zuten kontratazio mahaiko hirukidek, legelariak zirenek, enpresen balorazio teknikoaren prozesuan gardentasun falta sumatu zutela beste 5 kideengan, ingeniaritza arloko adituengan alegia. UPNek azken hilabeteotan eutsi egin dio susmo horri, nahiz eta astelehen honetan ikerketa batzordeak kontrakoa islatu izan. Siren horrek 52 aldiz bidali zion altzairua Israelgo armagintza industriari 2023ko otsailetik 2025ko ekainera arte. Zehazki, Israel Military Industries enpresari saldu zion materiala ia 6 milioi euroren truke. Gainera, berriak plazaratutakoaren arabera, 52 bidalketa horietatik 33 Gazako genozidioa hasi eta gero gauzatu dira. Espainiako Auzitegi Nazionala Siren horreko 3 kargu ikertzen dabil momentuotan. Jose Antonio Jainaga presidentea, Marco Pineda zuzendari orokorra eta Inigo Molero zuzendari komertziala hain zuzen. Kontrabandoa eta gizarteriaren aurkako delituak egotzita. Jon Insausti Donostiako alkateak Rosa Zarraren biktima izendapena aldarrikatu du astearte honetan. Hiriko gobernu batzordearen osteko agerraldian azaldu duenez, udalak ez dio Zarraren memoriari uko egingo eta justizia, egia eta erreparazioaren bidean aurrera jarraituko du. Hala, esan ertzainen sindikatuaren kritikai erantzun die, zentralak astelehenean Zarraren biktima aintzatespena bertan bera uzteko eskatu ostean. Astelehen honetan ere, larunbatean emakume donostiarraren omenez jarritako plakari eraso egin diote. Gabon guztioi eta ongi etorri azaroaren 11ko albistegira. Astearte goiz honetan iritsi dira Loiuko aireportura Palestinako futbol selekzioko kideak. Bertan izan da Xabi Ealo. Palestinako selekzioko jokalariak eguerdi aldera iritsi dira Bilboko aireportu honetara, gure eskuk, gu ere baik eta Gernika Palestina deialdi herritarrak harrera deitu dute gaur goizerako eta ehundaka herritarrek erantzun diote deialdiari, Palestinako eta Euskal Herriko ikurrez bete delako Bilboko aireportu hau, opari gisa txapela oparitu diete jokalariei eta agurra dantzatu ere, gogoratu bide batez, larun batean arratsaldeko 8:30 aurrera, Euskal Selekzioa Palestinako selekzioaren aurkako partida hori 11an izango duzuela ikusgai. Palestinako futbol selekzioko jokalariak eguerdi aldera heldu dira Bilboko aireportura eta bertan zain, 10 herritar, Euskal Herriko eta Palestinako banderak eskuan eta adar eta txalaparta soinupean. 3 dantzarik agurre egin diete jokalariei eta Gernikako herriaren izenean Euskal Herriaren erakusgarri ongi etorria egin diete. Lehenengo eta behin ongi etorria emotea Euskal Herriera, guretzako ohore bat da horrelako selekzio bat gu jasotzea eta Euskal Herrian bigarren etxe moduan bederen sentitzea. Adierazi nahi izan dioguna da Gernikako herria garela, kontzientzia garela, memoria duen herria gara, eta jakin badakigunez nondik gatozen, adierazi nahi dioguna da besteak beste beti egongo garela Palestinako herriaren ondoan. Gernikako herria beti Palestinako herriaren ondoan izango dela. Mezu zentral horrekin ziurrenik Bilboko kaleak bete eta baitere Samamez beteko dugu eta nazioarteri baitere ozen adieraziko dioguna da kirolaren bitartez eskubideak eta aitortzaren aldarrikapenari eutsi eta batez ere gaur egun Palestinako herriak bizi duen genozidioa bertan bera gara dadin aldarrikatzeko bi herrien arteko indarra batuko dugula eta uste dugu hori mezu garrantzitsua izango dela nazioarteri begira. Selekzio guztia oso pozik dago, partidu hau jokatzeaz, eta saiatuko gara ahalik eta hoberen egiten, eta diru guztia joango da Palestinara, eta eskertzen dugu laguntza guztia. Txapela buruan, Palestinako jokalariek EHUko ikasle egoitza batean hartuko dute ostatu, larun batean Euskal Selekzioaren aurkako partidaren zain.
EH Bilduk agerraldia egin du gaur goizean San Mames Zelaiaren aurrean Euskal Selekzioak eta Palestinak larunbatean jokatuko duten partidari begira deialdia egin eta herritarrei Gernika Palestinak gure eskuk eta gu ere bai taldeek deitutako kalejiran parte hartzera animatzeko. EHU bestalde, Palestinako selekzioa hartuko du Unamuno ikasle egoitzan eta azaroaren 12tik 15 bitartean Euskal Selekzioaren eta Palestinako selekzioaren arteko lagunarteko partidarekin bat eginez, ekintza akademiko, kultural eta solidarioak izango dira unibertsitatean. Olaso Dorrea Fundazioak Etxe Museoaren bilduma eta artxiboa handitzen joateko laguntza eskatzeko agerraldia egin du astearte honetan Donostian. Olaso Dorrea Fundazioak agerraldia egin du Etxe Museoaren bilduma eta fundazioaren artxiboa handitzen eta aberasten hasi dela jakinarazteko. Azaldu dutenez, objektu, pieza eta dokumentu esanguratsuekin aurreko mendetik gaur arteko memoria proiektua lantzen ari dira. Eta horretarako Euskal Abertzaletasunaren familia ezagunekin harremanetan daude. Helburu argi bat du fundazioak Etxe Museoan areto berri bat eraikitzea eta hori gauzatzeko laguntza eskatu dute. Laguntza eskatzen dugula, alde batetik, balio historikoa, etnografikoa, artistikoa izan dezaketen objektuen doaintza egiteko, gaur ikusten ditugun objektu eta dokumentu hauen doaintza bezalakoa. Beste alde batetik, proiektu honetan gaitasun profesionaletik ekarpena egiteko, eta hirugarrena doaintza ekonomikoaren bidez laguntza emateko. Agerraldian jaso berri dituzten objektuen inguruko xehetasunak eman dituzte. Hoien artean, Sabino Aranaren lanaren mikrofilmak nabarmendu dituzte. Aditzera eman dutenez, Telesforo Monzonek Aranaren obrak mikrofilmetan gorde zituen. Eta urteetan galduta egon ondoren, aurten anonimo batek bueltatu dizkio Olaso Dorreari. Fundazioak jasotako pakete horretan 7. kopia irakur daiteke. Horrez gain, Jimenezek azaldu du Esteban Urkiaga Lauasetaren gabardina ere badutela. Bere azken egunetan jantzita zeramana. Karmeli Urresti eta Txomin Letamendiren igarobide dokumentuak ere jaso ditu Olaso Dorreak. Oraindik zinema aretoetan ikusgai dagoen Karmele filmak gogora ekarri dituenak. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak Espainiako Konstituzio Auzitegira eraman ditu datarik ez duten etxegabetzeak. Halaxe jakinarazi dute astearte honetan Iruñean, Nafarroako Auzitegiaren atarian egineko agerraldian. Euskal Herriko Etxebizitza Sindikatu Sozialistak Iruñean legez kanpo exekutatutako 2 etxegabetze eraman ditu Espainiako Auzitegi Konstituzionalera. Iker Narbona sindikatuko bozeramaileak azaldu duenez, helegiteak aurrekari bat ezarri nahi du, antzeko kasuak errepikatzea galarazteko, eta salatu du epaitegiek inpunitatea blindatu egiten dutela eta beharrezkoa dela bide guztiak jorratzea. Ezin dugu hau gertatzea onartu, eta are gehiago, ezin dugu onartu diskurtso erreakzionarioek erakartzen duten langile klasearen zati baten onarpen eta kolaborazioarekin gertatzea. Borroka kulturala, autodefentsa antolatua eta lan politikoa, gu guztion eskubide politikoak defendatzeko eta zabaltzeko. Langileon eskubide politikoak defendatu, etxegabetze guztien baldintzari gabeko etetea. 2 etxegabetzeak pasaden ekainean gauzatu ziren, lehena San Lorenzo kalean gertatu zen. Bertan, emakume bat etxetik bota zuten, alokairuan 10 urte eman ondoren. Sindikatuaren arabera, poliziak engainatu egin zituen, gizarte langileak zirela antzeztuz, eraikina hustutzeko. Gaur egun, kaltetua udalaren etxebizitza partekatu batean bizi da, naiz eta gaixotasun terminal bat izan. Bigarren kasua Jarauta kalean gertatu zen, ama bat eta bere semea etxetik atera zituzten, hasiera batean agindua geldiarazi zuten, 200 pertsona baino gehiagoren laguntzarekin. Hurrengo egunean, abisurik gabe etxegabetzea gauzatu zuten. Epaitegiek 2 jarduera justifikatu zituzten, baina sindikatuak legearen interpretazio maltzura salatu du. Izan ere, kaleratze bakoitza data eta ordu zehatzarekin jakinaraztea behartzen du legeak. Gasteizko udal rokodrometako langileak greba mugagabean daude kalitatezko lanbaldintzak eskatzeko. Azpi kontratatutako enpresak ez dizkiela abuztuko eta iraileko soldatak ordaindu salatu dute, baita segurtasun neurrietan gabeziak daudela ere. Gasteizko udal rokodromoetako langileak greba mugagabean daude pasaden larunbatetik, kalitatezko lan baldintzak aldarrikatzeko. Izan ere, udalak azpikontratatutako Prisma Global enpresa da zerbitzuaz arduratzen dena, eta langileek salatu dutenez, oraindik ez dituzte abuztuko eta iraileko nominak kobratu. Gainera, azaldu dutenez, ez da gertatzen den lehenengo aldia. Aurreko denboraldian ere langile batzuri hitzarmen kolektiboak ezarritako epetik kanpo ordaindu zieten 7 hilabetez. Bestalde, euren lanpostu
lanpostuarekin lotutako segurtasun eta arriskuen prebentzioari dagokionez, hainbat arduragabekeria ohartarazi dituzte. Batetik, altuera lanak egiteko beharrezkoak diren epien falta dagoela azaldu dute, eta bestetik, dituzten epi gutxi hoiek ez dutela aldizkako berrikuspen minimo bat ere pasatu. Ildo horretan, otsailean gertatutako lan istripua ekarri dute gogora. Azaldu dutenez 8 metrotako jauzi bat izan zen, eta ordutik enpresak ez du inolako neurririk hartu, ez da erantzukizunik bere gain hartu ere. Gauzak horrela, larun batean hiriburuko eskultura ezagun batean kontzentrazioa egin zuten beharginek. Bertan, azpikontraten negozioa rokodromoetatik kanpo gera dadila aldarrikatu zuten, eta gatazka honen guztiaren arduraduna udala ere badela salatu zuten. Munduko biodibertsitate gordailu handiena da Amazonia, eta bertan bizi da planetako espezieen 10. Lurralde mehatxatua da ordea, bada San Telmo Museoak Amazoniak aintzinako etorkizuna erakusketa ikusgai du lurraldearen errealitatea erakusteko asmoz. San Telmo Museoan ikusgai da Amazoniak antzinako etorkizuna erakusketa, Bartzelonako Kultura Garaikideren Zentroak ekoitzia eta Claudi Carrerasek komisariatua. Lurraldearen hirien eta Amazoniako komunitate indigenen aberastasun natural eta kulturalean murgiltzen gaitu. Planetaren etorkizunerako funtsezkoa den eskualde baten artea, pentsamendu eta eragin ekologikoa ezagutzeko. Erakusketak 4 atal ditu eta erakusketak kontatzen diguna da, alde batetik komunitate indigenek daukaten bizitzarekiko ikuspegia nun mundu espiritualak izugarrizko garrantzia duen eta gainera beraiek naturarekiko duten konexio hori erabat errespetuzkoa dela. Beste atal batean kontatzen da gehiago sendabelarren garrantzia, espiritualtasun horrekin konektatzeko modu ematen dien, nolabait esateko. Erakusketak ere beste atal batean hitz egiten du hirien garapenaz, ze Amazonian bizi den 13% bakarrik oianan bizi da, pertsona guztiak nolabait hirietan bizi dira. Eta atal horretan hiriekin erlazionatuta hitz egiten da nolabait esateko Amazonian gertatzen ari den, egun gertatzen ari den prozesuaz. Eta da, nola Amazonian dauden lehengaiak era basati batean ustiatzen ari diren eta hori ari da oianaren suntsipena sortzen. Suntsipen horre ematen da deforestazioengatik, ematen da urre ateratzeko, ematen da petroleoengatik, hidroelektrikaengatik, larrua eta animali exotikoen esportazioagatik. Baita ere oso agerian jartzen da emakumearekiko bortizkeria prozesu honetan, irakurketa sakon bat dago gai honen inguruan. Eta, azkeneko atalan, aipatzen dena da guztiak gaude naturan interkonektatuta, gizakia barne. Mikroorganismoak, zelulak, zuhaitzak haien artean interkonektatuta daude eta haiekiko arazo bat dagoenean komunikazio bat dago eta elkar interakzio bat dago. Eta orduan erakusketak nolabait gonbite bat egiten digu. Suntxiketa honen aurrean eta egungo egoera honen aurrean gizakiok ere badugu akziora pasatzeko aukera bat, era kontziente batean. Erakusketak Amazoniako ahotsak bildu ditu Maloka hango eraikin tradizionalaren barnean, naturarekin bizitzeko, hazteko eta erlazionatzeko beste modu batzuk planteatzen dituztenak. Apirilera arte ikusgai izango da erakusketa eta bitartean hainbat jarduera egingo dituzte. Eguneko elkarrezketaren zati bat ikusteko garaia da orain. Hona hemen, Oiana Lopetegi Lab sindikatuko kideak kontaturikoa. Gaurkoan, ekintza sindikalaren inguruan arituko gara hizketan. Gutxieneko soldata propioa, estatalizazioa, langileriaren egungo bizibaldintzak edo intersekzionalitatea jorratuko ditugu besteak beste. Eta horretarako, 11ko platora gonbidatu dugu Oiana Lopetegi Labeko ekintza sindikaleko eta negoziazio kolektiboko arduraduna. Arratsaldeon, mila esker, gonbidapen onartu izanagatik. Mila esker zuei, gonbidatzearren. Lehenik eta behin ekintza sindikalaren egituraren inguruan galdetu nahi nizuke, egia da, ez gaude ikasturte hasieran, baina bai lehenengo atal horretan, eta Labetik ikasturte honetarako aurreikusi dituzuen hildo nagusiak zeintzuk diren jakitea gustatuko litzaiguke. Bai, guk testuingururaren arabera, diseinatu ditugu gure hildoak, eta bada testuinguru nahiko gogor bat, Alde batetik badaukagu patronalaren ofentsiba bat,
gutxieneko soldatarekin argi geratu den bezala, baina baita ere ez, absentismoaren gaia arazo politikotzat jo nahi izan dute, eta hor, alderdi politiko jakin batzuk eta komunikabide jakin batzuk ere, bidelagun, ezinbesteko bidelagunak izan dituzte, eta horrekin ofensiba bat, ez, badago langileen eskubideen aurka, gogoan izan behar dugu absentismoa langileen eskubideak badirela. Bestetik badago ez, lan harremanaen estatalizaziorako joera bat, naiz eta gure negoziazio kolektiboaren lehentasuna legez dagoeneko bermatuta badaukagun, bai ikusten dugu patronal estatalak saiatzen ari direla hainbat eremu estatalizatzen, ez? Eta beste hainbat erabaki ere Madrilera eramaten. Zerbitzu publikoen, ikusi dugu eta ez, bai aurrekontuak nolakoak diseinatu dituzten, eta bestela ere, egunez egun ikusten dugu, zerbitzu publikoen eredu aldaketa barik ez dagoela, privatizazioarekin jarraitzen dela ez, eta zerbitzua erdigunean jarri beharrean, patronalaren interesen arabera diseinatzen direla zerbitzu publiko guztiak eta langileon lan eskubideen bizkar. Euskararen aurkako oldarraldi betean, Euskara lan hizkuntza bezala inondik inora onartzen ditzagun momentu bat ere bada, gutxieneko soldataren borroka aktibatuta dugula, beraz, hainbat lehentasun ezarri ditugu testuinguru zabal honetan, ez? Eta badira, gutxieneko soldata ekintza sindikalaren bidez ere borrokatzea, hor badugu eta gero agian aipatuko edo sakonagoa azaldu ahal izango dugu, baina ari gara lanketa bat egiten, ez? Langileria guztiaren, langile guztiek hemen Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata propio izan dezaten, baina identifikatu ditugu bertako hitzarmenetan ere hainbat kategoria badaudela 2005 edo 2006 soldaten azpitik, ez? Beraz, lehentasun hori ere negoziazio kolektibura eraman, ekintza sindikalera eraman nahi dugu, langile horiek borrokaren lehen lerrora ekarriz. Bestetik, patronalaren ofensibari aurre eginez, bai kaleratzeak planteatzen dizkigundean, edo lehen esan bezala ez, absentismoaren diskursoarekin eskubide murrizketak datozenean, estatalizazioari aurre egiteko asmo garbia ez, negoziazio kolektiboa ona ekarrez eta hitzarmen berriak ere sorraraziz, Euskararen gaia lehentasunetzat daukagu baita ere, batipat azpikontratetako administrazio publikoan eta administrazio publikoak azpikontratetako eremuetan, enplegu planak behar ditugu eta langile guztiok izan behar dugu Euskara ikasteko eskubidea eta Euskaraz lan egiteko eskubidea. Lehentasun nagusiak, horiexek izango lirateke eta beste hainbat ere baditugu ez, antirrazismoa, feminismoa, lan osasuna, beste hainbat ere baditugu, baina lan ildo nagusiak horiek izango lirateke. Lehenbizi gutxieneko soldata propioari eutsiko diogu, azken garaietan ezinbestean zer esana edo pilpilan egon dagoen gaia delako. Hau da, Espainiako estatuan ezarritako kantidatea hemen ez, Hego Euskal Herrian beste bat ezartzearen borroka hori, egungo gutxieneko soldata, Espainiatik datorkiguna da, 1.200 euroen azpitik dago, 1.184 da, nolakoa da egunerokotasuna Hego Euskal Herrian kantitate hori kobratzen duten langileentzat. Bai. Zean, Estatu Espainiarrean badaude hainbat autonomia erkidegoetan errealitate oso desberdinak, ez? Eta Hego Euskal Herrian bataz besteko soldata beste hainbat tokietan baino askoz ere altuagoa da. Horrek esan nahi du askoz ere altuagoa badela gure bizitza maila garestiagoa delako eta hori eztabaidazina da. Hori onartzen dute ia alderdi politiko guztiek eta patronalak berak ere onartzen du. Hemengo errealitatea oso desberdina dela. 1.200 euro azpiko soldatekin, denok dakigu, gaur egun zenbat kostatzen den soldata altuagoekin ere hilabete bukaerara iristea. 1.200 euroko soldatekin, 1.200 euro azpiko soldatekin, pobreziaz hitz egin dezakegu. Gaur egun enplegu bat izateak, lanean egoteak ez du bermatzen, pobrezia ez bizitzea, eta gutxieneko soldata, Espainiako gutxieneko soldatak pobreziara, prekarietatera, soldata arrakalak izatera, eta beraztasuna modu egokian ez banatzera ekartzen dugu.
Gehiengo sindikalak azken hilabetetan ere lan egin duzue herri ekimen legegile bat aurrera eramateko, gutxieneko soldata propio horren eztabaida Gasteizko legebiltzarrera eramateko, 128.000 sinadura baino gehiago lortu zenituzten, baino Jaurlaritza proiektua tramitatzearen aurka agertu da. Zer nolako irakurketa egiten duzu erabaki horren inguruan? Bai, gutxieneko soldata bi bide ari gara lantzen, gutxieneko soldata lortzeko, gehiengo sindikaletik, bat bada egungo eskumenen baitan ere posible da Hego Euskal Herriko langile guztiek gutxieneko soldata minimo bat izatea, baina hortarako patronalarekin adostasun bat behar dugu. Eta patronala ukatu da. EAN ukatu da 3 aldiz, Nafarroan ukatu da, eta han sindikatu estatalak ere bidelagun izan ditu ezta. Horretan, batetik beraz badaukagu negoziazio kolektiboko bidea oraingoz blokeatuta dagoena, eta bestetik herri ekimen legegilearena. Herri ekimen legegilearen bideak bilatzen duena da eskumen propioak izatea, hau da. Espainiar estatuko langileen estatutua aldatu, eta autonomia erkidego bakoitzak bertako errealitate soziopolitikoaren araberako gutxieneko soldata bat ezarri ahal izatea. Aldarrikapen erabat legitimoa, eta egun Eusko Jaurlaritza sostengatzen duten bi alderdi politikoek publikoki dagoeneko esana dute hemen Hego Euskal Herrian gutxieneko soldata berezi bat, propio bat behar dugula. Ondo esan dezun bezala, 128.000, sinadura lortu genituen, oso epealdi laburrean, Eusko Jaurlaritza legebiltzarretik atzeratu zitzaigulako eta uda bete-betean harrapatu zigulako sinadura bilketa horrek, 2 hilabeteren buruan lortu ditugu hainbeste sinadura, eta badago gehiengo sozial zabal batez, horren alde dagoena. Eusko Jaurlaritza kontra azaldu da. Kontra azaldu da, negoziazio kolektibora bideratuz gaia, jakin badakitenean negoziazio kolektiboa blokeatuta dagoela momentu honetan, eta gure ustez erakutsi dute erabateko joera antidemokratikoa, ez? Ze txosten bat ostegunean datorren azaroaren 13an eztabaidatuko da gaia legebiltzarrean, horren ikusiko dugu bai alderdi sozialistak eta bai alderdi jeltzaleak ze jarrera hartuko duten. Guk berpentsatzea planteatzen diegu, berpentsatu behar dela. Eskatzen diegu, euren posizioa erabateko kontrakotasuna izan dela. Guk argi ikusi duguna da momentu honetan patronalaren interesena lerratu direla. Ezin da beste modu batera ulertu hor presio batzuk izan dituztela, patronalak presionatu dituztela eta hala posizionatu direla, hainbeste langileek babestu duten herri ekimen legegile baten aurka. Biztanleriaren bizi baldintzak soldatari eta egungo bizi mailari erreparatuz gero, zer nolako bilakaera izan dute azken urte hauetan Hego Euskal Herrian, hobera edo okerrera joan garela esan daiteke? Soldatak aintzat hartuz, aurrez, bai esan nahi nukena da, langileen bizi baldintzak, ez dituela soldatak edo lan baldintzak bakarrekan determinatzen ez, baita ere zerbitzu publikoen bilakaerak. Eta horrek usten dugu, zerbitzu publikoen bilakaera kezkagarri bat. Ari dela izaten eta inolako aldaketarik ez dutela planteatzen ez. Patronalaren araberako zerbitzu publikoak, negozioa egiteko erabiltzen diren zerbitzu publiko batzuk, zaintzaren moduko erabat merkantilizatuta eta privatizatuta, osasungintza privatizatuta, hainbat, sektore dauzkagu privatizatuta, eta bilakaera hori kezkatzeko moduko eta gure bizi baldintzetan, langileen bizi baldintzetan ikaragarrezko eragina daukan, ez? Beraz, hor, okertze bat, bai ikusten dugu, eta bestetik lan baldintzak. Lan baldintzak eta soldatei dagokienez neurgarria soldatena delako, ez? Beste hainbat elementuk ere zehatzen dute, finkatzen dituzte gure lan baldintza, baina soldatena, azken urteetan oro har bataz besteko soldatak KPI-aren azpitik ari dira igotzen. Hau da, galtzen ari garela, erosalmena galtzen ari garela, ez? Nahiz eta soldatak igotzen joan, gure benetako soldata erreala gesten ari dela. Eta beste fenomeno bat oso kezkagarria ikusten ari garena da, jakin badakigu, patronalaren kapital metaketa gero eta handiagoa dela, ez? Eta langileon errentak, barne produktu gorrian okagoaten pixua gesten ari dela, ez? Hor, badago, ez? Arrakala hori, baina bestea da langilearen artean ere, arrakala ikaragarri ari dela handitzen, ez? Sektore prekarioena gero eta prekarioago, eta hor ikusten dugu,
jatorriaren araberako arrakala handitzen ari dela, adinaren araberako arrakala ikaragarri handitu dela azken 10-15 urteetan, ikaragarri, benetan kezkatzekoa dela, sexu generoaren araberako arrakala mantentzen ari dela urteetan zeharrez, beraz, oroar arrakala horiek handitzen ari dira. Askotan, gure eremu edo ingurune soziala edo sozioekonomikoa zein den, askotan aurpegiratu izan digute sindikatu hori, oso diskurso alarmistak egiten ditugula, eta nik inguruan ez dut ikusten nahi egoera prekarioan daudenik ez, eta askotan, benetan arrakalak gero eta handiagoak dira, eta arrakalen zati batean bazaude askotan kosta egiten da beste aldan dauden horiek ikuste ez, eraberean pobrezia ere ez dalako ikustezin ere bilakatu delako, baina benetan bilakaera kezkatzekoa da. Eta beste azken elementua aipatuko nukena da, prekarizazio modu berriak ari garela detektatzen ez. Autonomo faltsuak, uberizazioaren eraginez, digitalizazioaren eraginez, lan harremanak aldatzen ari dira. Bestetik baita ere, Amazon bezalako enpresak, lan harremanak oso modu autoritarioan ulertzen dituztenak, langileen ordezkaritza onartzen ez dutenak, beraz, prekarizatzen ari den eremu hori oso heterogeneoa eta antolatzeko zailtasun handiekin. 2026 ere, 2026ko atarian gaude, orduan, beraz, datorren urtera begira Eusko Jaurlaritzak proposatutako aurrekontuen inguruan ere galdera batzuk egin nahi genizkizuke, duela bi aste luzatu zen proposamena, eta zuek labetik kritiko izan zarete, Confebasken neurrira eginiko aurrekontuak direla, eta esan da, ezakit horren inguruan pixka gehiago sakondu zenezakin. Bai, beraiek aurrekontu hauek historiako espansiboenak bezala aurkeztu dituzte, eta bai esan nahi duguna da ez dela egia. Barne produktu gordinak badu igoera bat, KPI-a gorantzuan enean diruaren balioa aldatzen ari da, eta hor, urtez urte beti izango dira espansionistenak, beti izango delako, barne produktu gordina altuagoa eta diru kantitate handiagoa giratuko delako hainbat partidetan, beraz, lehenik hori, bestetik esatea aurrekontu hauek ez dutela politika aldaketarik planteatu, azpi kontratatzen jarraituko dute zerbitzu minimoetan, zaintzak merkantilizatuta jarraituko du, eta zentzu horretan bai ikusten dugu, partida publikoak beharko lirateken horietan, enpresetara bideratuko dela hainbat milioi eta hainbat diru publiko. Eta hor bai, salatu dugu Eusko Jaurlaritzak mila-mileko zorpetze bat egin du, eta industria planera bideratuko duen zorpetze bat. Gu oroar ez gaude zorpetzearen aurka, baina bai uste dugu aurrekontuak 80% behintzat zergen bidez, jasotako diruaren bidez, erantzuten zaie aurrekontuei, eta horretan langileok enpresa baino 20 aldiz gehiago aportatzen dugu. Lehenik esan behar dugu da, enpresen presio fiskala areagotu behar dugula, eta horrekin dagoeneko zorpetze hori ekidin ahal izango genukeela. Zorpetze hori langile guztiok ordaindu beharko dugu berriz, patronalak eta enpresa baino 20 aldiz gehiagoko ekarpena eginez, eta zergak beharrezkoak dira, baina zergak ekitatiboak izan behar dira, eta egungo zerga sistema ez da ekitatiboa. Eta gainera, zorpetzearen ondorioz jasotako dirua berriz ere enpresa pribatuetara bideratuko da, inolako, enpleguaren inguruko inolako bermerik gabe, deslokalizazioei aurre egiteko inolako planik gabe, enpresek euren negozioa egiten jarraitu ahal izateko. Hori guztiagatik esan dugu Jaurlaritzak Confebasken araberako edo patronal handien araberako aurrekontuak egin dituela, eta ez langileo beharren araberakoak. Amaituko dugu gaurko elkarrizketa, Oiana Lopetegi, mila esker Amaikara etorri izanagatik. Mila esker zuei, ondo izan. Gaurkoan, Deus ez taldearen zaunka besterekin emango diogu amaiera albistegiari. Gogoratu Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskuragarri dituzuela informazioa zabaldu nahi izanez gero. Mila esker zuen arretagatik, ondo izan eta bihar arte.